Hirigintza gerentziak eta batzordeak bisita egin dute Redin eta Kruzatarren jauregira, gune hori plazara zentro komunitario bilakatzeko egiten ari diren egokitze lanak ikuste aldera. 200 kazetari eta eragilek argiaren aurkako epaiketa bertan bera uzteko eskatu dute. Nafarroko gobernuak 5 milioi euro inbertitu ditu etxe bizitza parke publikoa zahar berritzeko eta 87 etxe bizitzari dagozkien lehendabiziko obrak lizitatu ditu. Gobernuak Carlos Hirugarrenaren gurutzea eman die 8 pertsona eta erakunderi Nafarroan ospea zabaltzen laguntzagatik. Nafarroko pobreziaren aurkako borroka sareak sustatutako pobreziaren aurka idei dizdiratxoa kanpainara atxiki da gobernua. Nafarroa orotan lagun Navarra voluntaria ekimenak webgune estrenatu du asteazken honetan 24 Nafar entitateren voluntariotza arloko eskaintza bilduz. Berroeta oroitu dute 100 lagunek Donibanen. 15 urte dira Espainiako poliziak batek tiro ziltzuela Donibane auzoko okina. Japoniar kulturaren arloko ekintzak eskainiko dira ostiralean Yamaguchiko liburutegi publikoan. Martxoaren 14ko lerroburuak. Hirigintza gerentziak eta batzordeak Redin eta Kruzatarren jauregia bisitatu dute plazara izeneko zentro komunitarioan bihurtzeko egiten ari diren obrak ikusteko. Lanak edo obra hauek apirilean bukatzea aurreikusten da. 648.833,02 euroko aurrekontuarekin burutzen ari dira. Iruñako udaleko hirigintza gerentziak eta batzordeak Redin eta Kruzatarren jauregia bisitatu dute. Eraikina zentro komunitarioa bilakatzeko lanak egiten ari baitira. Bertan gune berrien banaketa zehaztuta eta burututa dago jada, baita auzoari irekitako zentro gisa ongi lan egiteko beharrezkoak diren instalazio azpiegiturak ere. Lanak apirilaren bukaeran amaitzea aurre ikusten da. Lanek 648.833 euroko aurrekontua dute. Joan den urrian hasi ziren lanetan aireztatze eta telekomunikazio instalazio berriak egin dira. Elektrizitate instalazioa eta argiztapena aldatu dira. Eta berokuntza, iturri eta saneamendu instalazioak eraikinaren antolamendu berrira egokitu dira. Orain lanen ardatza akaberak dira, bai sabaietan, pladurrak, solairuetan jartzen hasita, bai zoruetan, ate arotzerian, eskaileretan eta kristaletan, toki guztietan areto ikasgela zein bulegoetan. Kale nagusitik sarbidea duen beheko solairuan kontrol eta informazio gune bat kendu da, eta dauden arrapalak luzatuko dira zabalera oso hartuz. 2 bulego batu dira informazio gune berria sortzeko, eta komun irisgarri bat eta 2 gela batera erabilera anitzeko aretoa osatzen dutenak. Lehen solairuan ekitaldi aretoa mantendu da eta kristalezko holtz bat edukiko du. Beharren arabera aretoa 2tan banatzea ahalbidetuko duena. Hormak botatzean egindako banaketa berriari esker 3 gela sortu dira, sukaldaritza gela barne, lantegi bat eta komun irisgarri bat. Bigarren solairuan funtsian oztopo arkitektonikoak kentzeko igogailu elektrikoa eta irisgarritasuna eta hormak eraitziz gela handiago bat eta komun bat sortzeko esku hartu du. 3. solairua bere horretan utziko da, baina komunetan argiztapenean, telekomunikazioetan eta margoan hobekuntzak izango dira. Redin eta Kruzatarren jauregia zentro komunitario gisa egokitzeko jarduketa plazara prozesua partizipatiboaren ondorioa da. Zeina herritarren ekimenetik jaio eta Iruñako udalarekin elkarlanean garatu baita. Redin eta Kruzatarren jauregiaren banaketa diseinatu zen praktikoki proiektuan islatu den eta lanetan gauzatzen ari den bezala. Zentro komunitario berriak oinarri hauek ditu. Funtzionaltasun, irizpide arkitektonikoak, erabilera praktikoa eta bizilagunen beharrei egokituta izateko. Balio aniztasuna erabilera anitzeko gunea izateko.
irisgarritasuna, oztopo arkitektonikoak kentzea bermatu eta herritar guztiek erabili ahal izan dezaten. Eta jasangarritasuna, aztarna ekologiko minimo duen eraikina sustatze aldera. Energia, ura eta abarren konsuma gutxitzen eta CO2 isurketa txikiagotzen laguntzen duten sistemen bidez. Martxoaren 20an Argia aldizkariko Lander Arbelaitz kazetariak deklaratu egin beharko du bi ertzainek jarritako bere kontrako salaketa dela eta. Arbelaitzek bere lana egin zuen bi agente hauek hiritar baten hizkuntza eskubideak urratu izanagatik hori kontatzerakoan. Hedabideak babesa eskatzeko kanpaina hasi du. Dagoeneko 200 kazetari eta eragile batu egin dira. 200 kazetari eta eragilek Argiari babesa adierazi epaiketarik ez egiteko eskatu eta martxoaren 20an epaitegia aintzinean egingo den konzentraziora deitu dute. Kanpaina hasi besterik ez da egin, atxikimendua eman nahi duenak Argia 100 urte abildua argia.eus helbidera idatzi behar du. Euskal Herriko 100 kazetari baino gehiagok baita nazioarteko batzuk ere Argiari babesa adierazi diote epaiketa honen harira. Hedabidearen izenean batzuk ekimen elkartea osatzen duten euskarazko hedabidek edo La Directa kataluniarrak batzuk aipatzearren, eta beren izenean manifestori atxikimendua adierazi diote 32 komunikabide ezberdinetako kazetariek. Hizkuntza eskubideen urraketa batez informatzeagatik. Bi ertzainek epaitegira eraman dute Lander Arbelaitz, Argiako kazetaria. Gure lankidea. Baina epaitegira daramatena Informatzeko eskubidea da. Epaitegira daramatena Kazetaritza independentea da. Epaitegira daramatena kaleko kazetaritza kritiko eta eraginkorra da. ertzaintzak eskubide urraketa batengatik barkamena eskatzea lortu zuena. Epaitegira daramatena da Langile publikoei euskaraz egiteko dugun eskubidea. Gure eskubidea. Autozentzura alda bilatzen dutena. Beldurra alda zabaldu nahi dutena. Hau da gure erantzuna. informatzen jarraituko dugu. Guk argi dugu. Kazetaritza ez da delitua. Utzi argia pakean. Kazetaritza ez da delitua. Utzi argia pakean. Albiste ematea. Kazetaritza ez da delitua. 5 milioi euro kopuru hori inbertitu du Foru Gobernuak etxebizitza parke publikoa zaharberritzeko. 87 etxebizitzei dagozkien lehendabiziko lanak lizitatu dira. Nafarroak alokatzeko etxebizitza parke publikoan aplikatuko ditu Iruñerriko hainbat auzotako partikularren komunitateen artean bultzatzen ari den zaharberritze integralaren aldeko politikak. Nasubinsa, sozietate publikoak 5,1 milioi euroko guztizko inbertsioa eginen du alokatzeko babes ofizialeko etxebizitza parkean dituen eraikinik zaharrenak eta narriatuenak zaharberritzeko. Planak Arrotxapea, Barañain eta Burlatako 7 ataritan kokatuta dauden, 87 etxebizitzaren erreforma ekarriko du. Eskubide sozialetako lehendakari orde Miguel Laparrak ekimen honen berri eman die Foru Exekutiboko gainerako kidei atzoko bileran. Alokairu publikoko 3 sustapen hauetan egin beharreko zaharberritze integraleko proiektuei atxikita daude, eraikinen inguratzaile termikoak. Passive House institutoaren Enerfit energia eraginkortasunari buruzko ziurtagiriari jarraiki. Azpiegituren naiz berokuntza saren eraberritzea eta biomasa gasaren ordezko energia iturri berriztagarri gisa sartzea. Eraikin hoien egoera aztertu eta dagozkien arkitektura proiektuak landu ondoren Nafarroko Gobernuaren kontratazio atarian argitaratu dira exekutiboak Iruñako Arrotxapea auzoko Barkazio kalean dituen 20 etxebizitza, Burlatako Ezkabazabal plazako 38 etxebizitza eta Barañaingo Arga Ibaia plazako beste 29 etxebizitza zaharberritzeko lizitazioak.
Arrotxapeako lehiaketaren lizitazioak 711.486 euroko beza kanpo gehienezko zenbatekoa du. Barainaingoak 1.151.620 eurokoa eta zenbatekorik handiena lanen konplexutasunaren kariaz burlatako proiektuari dagokio. 2.381.686 eurokoa. Kopuru hauei gehitu behar zaizkie arkitektura proiektuei baimenei eta bezaren 10%ari dagozkion beste 4,2 milioi euro. Ondorioz, etxe bizitzako sozietate publikoaren guztizko inbertsioa 5 milioi eurotik gorakoa izanen da. Nasubinsako talde teknikoek Arrotxapea, Barainain eta Burlatako promozio hoietako errentero guztiak deitu ditu. 2 aste barru antolatuko duen bileran parte har dezaten. Etxe bizitza hoietan egingo diren zaharberritze lanen xehetasunak ezagutzera emateko. Izan ere, esku hartze horiek etxe bizitzako hobetzeaz gain, energia konsumoari dagozkion abantailak ekarriko dituzte, baina lanek dirauten hilabete horietan zenbait gora berari ere aurre egin beharko diete. Nafarroko gobernuak beraren ondareko 1.145 etxe bizitzaren errentamendua kudeatzen du, baita partikularrek gobernuari utzitako alokairu bolsako beste 656 etxe bizitza ere. Eta lehendabiziko sustapenek 30 urtetik gorako adina duten eraikinetan zaharberritze lanak behar dituzte egungo narriatze egoerari aurre egiteko. 8 pertsona eta entitatek Carlos Hirugarrenaren gurutzea jaso dute gobernuaren eskutik Nafarroan ospea zabaltzen lagundu izanagatik. Esan bezala, gaurkoan Carlos Hirugarrenaren gurutzean banatu ditu Nafarroko gobernuak Nafarroaren garapenean, proiekzioan eta prestigioan modu nabarmenean lan egiten duten personek jaso duten aurten. Zehazki, hauek izan dira aurtengo sadituak, Santa Maria la Real etxeko Andreen konsumidoreen eta erabiltzaileen elkartea, Audelio Sagazeta musikalaria, ablazioaren aurkako aktivistaren Fatima Dillarra, Josenearen sortzailearen Jesus Zia, Losiduñako taldea, Pedro Blanco kazetaria, memoria historikoa berreskuratzeko lana egin duen Julio Sesma, eta Jesus Sarasa enpresariak eta ingeniero agronomoa. Nafarroako gobernua, Gobierno de Navarra. Foru gobernua Nafarroako txirotasunaren aurkako borroka sarearen pobreziaren aurka ideia distiratsuak izenburua daraman kanpainara. Nafarroko gobernuak Nafarroko pobreziaren aurkako borroka sareak sustatutako pobreziaren aurka idei dizdiratsua kanpainari atxikitzea onartu du. Ekimen honen helburua pobreziaren aurka aktiboki borroka egitea da. Hausnarketarako eremu egokia bultzatzeko pobrezia eta bazterketa egoeretan ardura persona hoiei egozten dieten pobreziaren fobiaren aporofobiari diskursoei aurre eginez. Diskurso hoien aurrean gobernuak beharrezkotzat du bazterketa egoeran dauden personekiko errefusa eragiten duten zurrumurru edo estereotipoen aurka borroka egitea. Eta persona guztien parte hartzea, osotasunean parte hartzea oztopatzen duten trabak ezabatzea. Gainera, persona guztien duintasuna arau politikoko eta gizarte bakerako oinarri moduan ulertzen du. Akordioan jaso denez, Nafarroko gobernuak gizarte justu eta ekitatiboa sortzeko neurria bultzatzeko erakunde bultzatzailea izan behar du. Horregatik, gizarte talde, erakunde eta gizartea orokorrean, kanpaina horretan parte hartzera animatzen ditu. Adierazpena sinatuz eta aktiboki parte hartuz. Pobrezia eta gizarte bazterketari aurre egiteko laguntarriak izan daitezken ideiak proposatuz. 24 Nafar erakunderen boluntariotza eskaintza bilduz, atzo asteazkenarekin martxoaren 13an, Nafarroa orotan lagun ekimenak webgunea estreinatu zuen. Asteazkenean abiarazi da webikoitza Navarra masvoluntario.es webgunea euskarazko zein gaztelanezko bertsioetan. Voluntariotza ekintzak bilatzen dituzten personak Nafarroko entitate antolatzaileekin harremanetan jartzen laguntzeko xedez. Horretarako entitatek naiz interesdunek izena ematen aldute webgunean bertan eta antolatuz doazen ekintzei buruzko informazio osoa jasoko dute. Webgunean bildutako hasierako eskaintzak hezkuntza, osasuna, ingurumena, desgaitasuna, gizarte inklusioa, mendekotasuna, gazteria eta haurtzaroa tarteko dituzten 25 boluntariotza ekintza bildu ditu.
Nafarroko gobernuaren ekimen honi atxikitako 54 entitateetako batzuen eskutik. Bilatzaile baten bitartez, voluntariotzaren aldeko konpromisori loturiko personek erraistasun osoz aurki dezakete gehien interesatzen zaien ekintza. Bilaketa herri, data, zein kategoriaren arabera egiten alda. Webgune berri hau Nafarroko gobernuak iazko abenduan onartu eta Iruñako Txantre auzoan finkaturiko Nafarroa Orotan Lagun Navarra voluntariondako informazio eta koordinazio gunerean inaugurazioarekin abiatu zen Nafarroko voluntariotzaren ekintza planaren bigarren aurrera pausua. Webgune honetan bildutako jarduerak eta ekimenak sare sozialetan zehar ere zabalduko dira Nafarroko gobernuaren eta ekimenari atxikitako entitateen kontuen bitartez. Donibanen berroetaren omenezko ekitaldia eginda. 15 urte igaro dira Espainiako polizia batek auzoko okina tiro zil zuelatik. 100 lagun elkartu dira Iruñako Donibane auzoko Martin Azpilkueta kalean Angel Berroeta gogoratzeko. 15 urte dira Espainiako polizia batek tiro zil zuela Berroeta kale horretan zeukan okindegian. Iruñako alkate Joseba Siron egonda ekitaldian. Urtetan jaso duten babesa eskertu du sendiak hitzartzean. Berroetaren alaba Itziber Berroetak malkoi ezin eutsiz bere aitari zuzendutako eskutiz bat irakurri du. Txalot zaparrada batekin erantzun diote bertaratutakoek. Auzoko 9 musikarik abesti bat egin dute egunerako eta urtero bezala Donibaneko joaldun eta txalapartaren hotsa entzun da kalean. Ekitaldia antolatzen jarraituko dutela gogorazi dute Angel gogoan ekimenekoek. Injustizien aurrean altxatzeagatik. Gurekin jarraituko duzue. Zuekin jarraituko dugu. Ostiralean martxoak 16 Yamaguchi liburutegi publikoak japoniar kulturaren gaineko ekintzak eskainiko ditu. Itzultzen da Wakai Yamaguchiko liburutegira. Bigarren edizioan liburutegia Nabar Manga elkarterekin otaku japoniar kulturzale guztiei dei eginez parte hartzera gonbidatuz martxoaren 15ean izanen diren ekitaldietara. Arratsaldeko 5:00 gaueko 9:04 Xbox On, Nintendo Switch bideo konsolen bidez hainbat jokoetan jolasten halko da. Karaokeak ere izanen dira bertan, bakarka edo taldean abesteko. Pixel Art tailerrarekin abiatuko dira arratsaldeko aktibitateak. 4.000 piezen artean diseinatzen ariko dira personaiak edo gogokoen abatarrak. Tailer hau bukatzean hasiko dira gautz berriak. Arratsaldeko 7:00 egingo da K-pop erakustaldia. Gazte diren etxean modu iraunkorrean ikasten ari diren korear dantzarien emanaldiak. Luze metraia eskainiko da arratsaldeko 8:00, 13 urtetik gorakoendako filma da. Yamaguchiko liburutegi publikoa japoniar kultura ezagutzera emateko aktibitate ezberdin antolatzen ditu urtean zehar. Donibane, Mendebaldea eta Ermitagainan. 1980an Iruñan anaitu zen Yamaguchi hiriarekin. Bertako liburutegian Japoniari buruzko hitzaldiak izaten dira. Haiku elkarrizketaldiak eta irakurketa saioak antolatzen dira, txikienendako. Liburutegia japoniar material asko dago, 1900 dokumentu, 320 manga ale, 107 filma eta 176 kamishibai. Ostegun goizean laino arteak arratsaldean eguzkitsu.
Nafarro aldean ziertzoa joko du, temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimak gutxi igoko dira. Ostiralean goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da. Goizean haize aldakor ibiliko da, arratsalean iparraldekoa azken ordutan hego osagaitik finkatuko da. Temperatura minimoak gutxi jaitsi eta maksimak nahiko edo nabarmen igoko dira. Izotza egin dezake. Hirigintza gerentziak eta batzordeak bisita egin dute Redin eta Kruzatarren jauregira. Gune hori plazara zentro komunitario bilakatzeko egiten ari diren egokitze lanak ikuste aldera. 200 kazetari eta eragilek argiaren aurkako epaiketa bertan bera uzteko eskatu dute. Nafarroko gobernuak 5 milioi euro inbertitu ditu etxe bizitza parke publikoa zahar berritzeko eta 87 etxe bizitzari dagozkien lehendabiziko obrak lizitatu ditu. Gobernuak Carlos Hirugarrenaren gurutzea eman die 8 pertsona eta erakunderi Nafarroan ospea zabaltzen laguntzagatik. Nafarroko pobreziaren aurkako borroka sareak sustatutako pobreziaren aurka idei dizdiratxoa kanpainara atxiki da gobernua. Nafarroa orotan lagun Navarra voluntaria ekimenak webgune estrenatu du asteazken honetan 54 Nafar entitateren voluntariotza arloko eskaintza bilduz. Berroeta oroitu dute 100 lagunek Donibanen. 15 urte dira Espainiako poliziak batek tiroz hil zuela Donibane auzoko okina. Japoniar kulturaren arloko ekintzak eskainiko dira ostiralean Yamaguchiko liburutegi publikoan.